Goizeko 8 eta 28:18 minutu gurekin gaur elkarrezketaren tarte honetan Euskadi Irratiko Faktorian Mertxe Aizpurua EH Bilduren bozeramailea diputatuen kongresoan egunon eta ongi etorri Euskadi Irratira. Egunon eta eskerrik asko. Iparraldera begira gara azken egunotan Frantziako hauteskundeak tarteko datorren igandean azkenean Macron eta Le Pen izango dira aurrez aurre, nola ikusten duzu? Bueno, ikusi beharko zer gertatzen den, baina badirudi Macronek irabazteko aukera guztiak dituela, ez gaur egun dena dela. Bueno, egia da, Ipar Euskal Herrian, Frantziarekin aldenduta, badaudela nabardura batzuk eta ez dala berdin-berdin konportatu, nolabide esateko bozka, baina egia da zer pentsatu beharra eman beharko ligukela ez gertatzen ari dena, eta Europa osoan zehar barreiatzen ari den autoritarismo hori, eskuinaldeko eta eskuin muturraren bozka hori, eta nik uste zer pentsatu arazi behar diola, ez, Europako ezkerrari, oro har. Zure ustez, zein jarrera hartu behar dute, iparraldeko hautesle abertzalek, bigarren itzulirako? Jo, ez dakit, han bertan enbarko litzateke, eta ez naiz ni inor horretan sartzeko, ez, gauza komplikatu xamar izan daitezkela, garbi dagoena da, eskuin muturrari, eskuinari, eskuin muturrari kasu honetan, ze dagoen aukera txarra da, ez? Macron edo Le Pen, ez? Hor dago aukera bakarra egitekotan, eta zaila, baina Le Peni inolako bozkarik ez ematea, ba, Melenchonek esan duen bezala, ba, nik uste begibistakoa dela, eta zentzudun pixka batekin jokatzen duenak hori egingo duela ez. Azken orduetan, gainontzekoak entzun ditugu eskatuz ultraeskuinari edo eskuin muturrari muga jartzeko, hain justu Gaztela eta Leonen bart ikusi dugunaren kontrakoa. Bai, nik atzo hori pentsatzen nuen, ez, Espainiako telebista ikusten ari nintzanean, eta hainbat deklarazio eta manifestazio zentzu horretan, ez, esaten zutenak ze ondo egiten ari diren Frantzian, ez, eta Alemanian, eta beste toki, Europako beste hainbat tokitan eskuin muturrari horrelako kordoi bat jartzearekin, ba, kuriosoa da hemen guztiz kontrakoa egiten ari direla, eta ez Alderdi Popularra bakarrik, baizik eta PSOEren aldetik, eta oso, nire ustez oso epel antzera jokatzen ari direla gai honetan, eta ondorioak izango dituen zerbait dela, ez? Eta hemendik urte batzutara edo denbora gutxira izan daitekena ere, gero ez du labalio ezartarako esatea, nola iritsi gara onaino ez, eta gaur egun eta kongresuan bertan ikusten ari gara, eta komunikabide askotan hartzen den joerak horretara gara matzala uste dut, ez da izango beraien errua bakarrik eta soilik, baina egia da ultraeskuina normalizatzen dugun einean, ba hori guztion kontra joango den zerbait dela, ondorio larriak izan ditzakela, eta ez du labalio esatea nola ez ginen konturatu onaino, iritsiko ginenik ez. Fernandez Mañueko presidente hautatu berriak eskatu du nola nahi ere egindakoaren arabera egiteko valorazioa aurre itzirik gabe. Egindakoaren arabera egiten balin badugu, eginara dagoena da paktu bat momentu honetan, eta Alderdi Popularrak eta Boxek egin dute paktu hori. Akordio hori gainera, gobernu akordio bada, oinarrituta dago gainera guztio dakigun bezala, Boxe dauzkan horrelako oinarrizko pentsamentu hoiekin, eta hoiek dira emakumeen kontrako, genero indarkeriaren kontrako, ukazio horren baitan egindakoak, baita ere homofobia eta horrelako delituen kontrako daukaten borroka etengabea, eta beste hainbat alor, azken finean, gizarte osoaren eta jendarte osoaren kontra dijoazten alorretan, ez, aurrera pauso guztiak atzera botatzea dute helburu, eta hori eremu guztietan, bai politikoki hasita euskal nazio bat bezala konsideratzea edo autonomia soilak ere erabat ezabatu nahi dituztelako, eta baita ere
jendarteak hainbeste urtetan eman dituen aurrera pauso guzti horiek atzera bota nahi dituztelako, ez? Orduan, hori da egoera eta hoiek dira ekintzak eta ekintzetan ekintzei erreparatu behar balin badiegun, ikustet hori dala ekintza eta hemendik aurrera ere hau esperimentu bat bezala egin dezaketela eta Andaluzia ere hor dagu daukagu eta hori ere aurrekari bat izan daitekela. Ba, Madriden, Espainiako gobernuan izan daitekenarekin. Mugimendu honek, eragozten dio, Núñez Feijori, aro berri bati ekitea? Ba, bai, nik uste dut baietz, aukera hor zeukan, regenerazioari buruz, eta hainbat eta hainbat hitz bota zituen Feijo berak eta Alderdi Popularrak berak horrela aurkeztu zuen, aldaketa honek krisi horren ondorioz regenerazioa ekarriko zuela, nik uste dut Alderdi Popularra ezin dela regeneratu, Alderdi Popularra eskuina da, Vox Alderdi Popularretik sortutako seme bat, edo da, hortzeuden, ez dira gehiago, zorionez, momentu honetan behintzat, datuak hori esaten dute, baina denek batera egiten dute eta orain arte nolabait kamuflatuago edo disimuloan egiten balin bazen ere edo pixka lausotuagoa geratzen balin baziren limite horiek bat eta besteen artean orain erabat nahastuta daudela uste dut, ez? Eta azken finean bai PP bai Vox historia luze batetik datoz, kate luze badago, hor dagoena, 1978ko erregimenetek ateratako sortutako eta asentatutako indarrak dira, frankismoaren estrukturetan erabat sartuta egon ziren, eta orain dikan bizkarrezur hori ez da hautsi, ez da eten, eta nik uste horren ondorioa dela, ez orain bizi duguna, eta Espainiako gizarteak aurrean daukan, ez? Erronka bada eta arrisku bada eta aurre egin behar zaio, eta nik uste ultraeskuinari eta eskuinari eta kasu honetan nahiko antzekoak dira. Kongresuan behin baino gehiagotan esan dut tanto montat tanto, eta egia da antxe dauzkagu Isabel eta Fernando ere, ba presiditzen kongresua. Horrei aurre egiteko jarrera epelak ez dutela balio eta egin behar dena dela aurrerapen sozialetan, aurrerapen ekonomikoetan eta jendarteari erakutsi hemen gauzak beste modu batetara egin daitezkela eta desberdina dela batek gobernatzea edo beste gobernatzea. Duela gutxi, Feijorekin bilera egin du Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak. Aurre ikusten duzu, berarekin egon litekeela, Kasadorekin edukietzuen gertutasun bat? Agian bai, baina formalismo hutsetan oinarrituta ere gauzak ez dira aldatzen. Hau da, egia da, personak ere, faktore hori ez, personalki guztiok, el faktor humano deitu diote hainbat momentutan ez, baliogarria dela politikan ere, eta gauzak desberdin joan daitezkela segun eta aurrean duzunak nolakoa den edo ez dakit nolako harremana sortzen duen, baina azken finean Alderdi Popularra da eta nik uste dut Feijo berak, naiz eta beste zelofan bat eduki gainean, Kasadok etzeukana, politika berdinak eramango ditula eta azkenean berak esan bezala ekintzak dia balio dutenak eta ez zait iruitzen aldaketa haundirik egongo denik. Egia da, Alderdi Sozialistak eta Sánchezek hainbat momentutan, eta horren adibide garbiak izan ditugu legintzaldia honen barrenean, baduela joera hori edo behintzate inoiz ez dula alboratzen aukera hori, ez? Eta PP eta PSOEren arteko aukera bat, gobernu baten aukera ere, hor dagoela eta ezin dugula astu behar PP eta Voxen artekoa ere dagoen bezala, eta gaur egun errealitate bat edo posibilitate erreal bat bezala ikusi genezakeguna, beste hori ere hor dagoela, eta Feijok daukan nola baite konstruitu duen edo eraiki duen iritzi sozial hori agian baliogarriagoa
zaiola Sánchezi gauzak leunago eramateko alde horretatik, hori balin bada nahi duena, ez? Ze bestela ez dauka beste aukerarik, esan nahi dute hemen eta inkestek horrela diote berriro hauteskundak egiten badira orain egin edo hemendik urte betera gauzak ezkerraldetik egin nahi balin badu gobernu bat ezkerraldetik eta ezkerrean ezkerreko baloretan oinarrituta edo egitasmoetan oinarritutako politikak eraman nahi balin baditu ez dauka beste aukerarik beste herrialdetako eta naziotako ezkerrarekin lantzea. Eta zentzu horretan, zuk une honetan nola ikusten duzu legealdia, ze azken aldian, arrakala asko ikusi ditugu, investidurako gehiengoaren, eta batez ere PSOEren artean, ez bakarrik PSOErekin, lan erreforma beraren nahi baduzu kontuan hartu daitekelako, baina Ukrainako gerraren inguruko irakurketa, Sahara, noraino helditezke arrakala horiek puntu honetan? Bai, egia da gero eta zailago jartzen ari dela, ez? PSOE hainbat gaietan eta aipatu dituzunak, ba, hortxe daude eta orain gutxikoak izan dira. Guk askotan esan dugu, une honetan, eta seguraski denboraldi luze batean, eta Espainiak eman dezaken gobernurik aurrerakoiena, hau da, ez dago beste aukerarik eta ez da egongo beste aukerarik. Hau baino hobeagoa izatea nahiko zaila ikusten dut. Beraz, bueno, aukera badago eta guk aukera hau aprobetxatu nahi izan dugu eta nahi dugu leio bat ireki zela esan genuen eta leio hori irekitzen danean ikuste eta ardura guztion ardura dela leio hori alik eta gehien aprobetxatzea, alik eta etekin gehiago eta alik eta jendarteak eta euskal jendarteak batez ere ba aurrera egin dezan eta euskal jendartearentzat onuragarria izateko, ez? Egia da, leioak irekitzen dian bezala itxi egiten direla eta horren aurrean ere egon gaitezkela. Baina bueno, lehen esan dudan bezala, nik uste dut eralontzia ez dago guztiz betea. Ez, eta uste dut eralontzia betetzea badela ere, bueno, segun eta ze tamaina jartzen diozun eta nola mugitzen dezun eralontzi hori, ez? Orduan guk saiakera guztiak egingo ditugu eta legin guztiak gobernu hau mantendu dadin eta batzutan asko bultza egin behar da benetan gobernu honek aurrera pausoak emateko hainbat alorretan, hainbat eremutan, batzutan eman ditu pausoak o ondo dijoaz gauzak zenbait momentutan arlo sozialean batez ere lan erreforma hor dago eta gauzak zintzili daude, gu jarraituko dugu zintzili geratu diren hainbat gauza ba, aurrera eraman ahal izateko, baina hauxe da daukagun egoera eta nik uste gure ardura ere badela, ez? Aurrera pausoiek eman ahal izatea bultza egin behar dugu. Gauzatu daitezen, gauzatu behar diren, gure ustez gauzatu behar diren hainbat eta hainbat gai, eta egia da, ez dugu gobernu hau sostengatzen, guk sostengatzen ditugunak dira neurriak, eta horren adibide garbia izan gara, ez? Segun eta zen neurria jartzen diren mai gainean, horrei ematen diogu guk sostengua, eta ez gobernuari. Horrela balin bada esan nahi dute, ulertzeko, hobeto ulertzeko gure jarrera. Ukrainako egoerari helduta, arma gehiago eskatu ditu Zelenskiren gobernuak Donbaseko egoera gogortuko dela aurre ikusita. Zuek eusten diozu, zuen jarrerari? Ba bai, eusten diogu, esateari armak bidaltzea Ukrainara ez duela soluzionatuko. Dagoen muturreko gai hau eta ez duela soluzionatuko eta gainera are gehiago, sufrimendu gehiago ekarriko duela eta batez ere ekarriko diola Ukrainar herriari. Hori da gertatzen ari dena, uste du diplomazia dela, diplomazia eta elkarrizketa dela bidea eta uste du gainera gauzak dauden bezala eta Europan zehar naiz eta ez egon iritzi publikoa horren alde eta horretan ere komunikabideek badute nolabaiteko ardura ere,
gure eginkizuna eta ezkerraren eginkizuna dela justu babestu ideia hori, elkarrizketa eta diplomaziaren ordua dela, ordua bazen, orain dela hilabete bat, bi hilabete, ez dute erronka bat bezala hartu, biztan da, eta gerraren aldeko apustu bat eginda, interesak asko dira, hemen ezin dugu aztu NATOren jendarteko iritzia etzela beraien aldekoa eta erabat irauli egin dela eta badiru dela orain NATOri gabe ezin dugula bizi eta ez mantentzea baizik eta indartzea eta reforzatu egin behar den zerbait dela. Hau da, gerraren bidea nola baite babestu egin behar dela, ez? Eta guzti hori gertatzen ari da, gerra honen inguruan eta beste hainbat interes politiko eta ekonomikoak eta guzti hori ere kontutan eduki behar da. Duela gutxi hitz egin du Volodymyr Zelenskik diputatuen kongresuaren aurrean Gernikako bombardaketa aipatuz, nola hartu zenuen parekotasun hori? Bueno, espero genuen, nik uste guztiok espero genuela, ez herriz herri edo estatus estatu egin duen bira horretan bakoitzean, estatu bakoitzean preokupatzen zan bera bere diskursoa sartzeko horrelako keinu bat, berezia zena edo bertakoa zena, nola egite esateko. Eta Gernikarena aipua egin zuenean, espero, bueno, de hecho, egin genitxun horrelako apostu batzu Gernika aipatuko du, seguru eta segurutzat ematen genun. Bueno, ondo etorria zegoela, usteet. Kuriosa izan zen, berehala ultraeskuindarrak, ez, jarri zutela mai gainean gezurraren historia hori, ez, gerra guztietan egoten diren gezur hoiek hemen ere gailentzen dira eta kuriosoa zen. Bi aste barru izango da 65. urteurrena Gernikako bombardaketarena. Espainiako gobernuak puntu honetara iritsita egin beharko luke adierazpen sendoago bat. Alemaniak egin zuena, oraindik ez du egin Espainiako gobernuak. Keinu bat izango litzateke noski baietz, eta beste keinu bat edo esanguratsuagoa adibidez izan daitekena ere Gernika obraren konsiderazioa ere litzateke, ez? Picassok Gernika egin zuenean eta simbolo bat denez, nik ustez Gernikara esaten danean arrazoiz betetako aldarrikapen badela, ez? Eta nik ustez agian, bueno, beti ondo daude eta testimonialki egiten diren hitzartze hoiek, manifestazio hoiek, Alemaniak barkamena eskatu zuen bezala eta garrantzizkoa da eta keinu importanteak dira, baino Gernikara ekartzea badakite probabilitate handirik ez daukan zerbait eskatzen ari naizela, baino ondo legokela, bai. Milaka izan dira bertatik ies egin duten ukrainarrak, tartean pintadak azaldu dira ukrainarrak dauden aterpetxetan Bizkaian eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Popularrak gogor salatu dituzte pintada horiek, muturreko ezkera abertzale erradikalak ere aipatu ditu Alderdi Popularrak. Zuk zer duzu esateko? Bueno, erabat mingarria direla, ez? Gainera mingarria direla pintada horiek egitea. Gerra batetik iesean datorren jendearengan horrelako erasoa egitea da arbuiagarria eta penagarria da gainera, ez dakite erabat humanidade puntu bat ere ez izatea, ez hori kontutan hartzeko empatia minimo bat ez izatea pertsona horiek sufritzen ari direnekin, beren herrietatik atera behar izan dute, inbasio baten ondorioz, gerra baten ondorioz, nei sinesgaitza iruditzen zait, dakite, nolako zerk eramaten zaitun horrelako ekintza bat egitea, horrelako jende baten kontra, ez? Eta errefuxiatu guztiei buruz ari naiz ere, ez? Ez ukrainar
ez Ukrainaren kontra, baizik eta, bueno, momentu honetan ere, gerra honen ondorio beste bat izaten ari da, rusofobia deritzen hori, toki askotan gertatzen dana, eta nik uste horrelako ez dakit, empatiarik ere ez izatea gertatzen ari denekin eta sufrimendu horrekin iruiz zaite ez dela inolaz ere onargarria. Eldu diezaiogun Saharari, oso kritiko agertu zarete Espainiako gobernuak izan duen jarrera aldaketarekin, ze azalpen eman dizuete? Inolako azalpenik ez. Ez guri, ez kongresuari, ez gizarteari, ez Espainiako biztanleei, hemen jarrera aldaketa bat izugarria onda, ikusi da, giro bat esplika ezina, ze ez dute esplikaziorik eman, ez dute zergatik, eta behin baino gehiagotan galdetu diogu Sánchezi, modu batetara eta bestetara, zergatik egin duen hau, arrazoi iskutuak daude, eta arrazoi horiek ez dira mai gainean jarri. Eta egia dena da, gobernu espainolak izan duen posizio historiko horrei, buelta eman diola, eta Saharako herriaren kontra jarri dela, ez? Eta nolabait, alboratu egin duela, eta aztuta utzi duela, eta traizionatu egin duela, azken finean Espainiari dagokio ardura, deskolonizazio prozesu horretan berak izan zuen ardura Espainiak ez zuen bete, ez du bete eta hainbat urtetan oraindik ez du bete, ez. Eta zinezkoa da horrelako jarrera eta traizioa egitea Saharako herriari eta gainera ondoriak izango ditu eta ikusten ari gara atzo bertan Dragik Italiako lehen ministroak Argeliarekin ja lotu zituen hainbat kontratu gasa jasotzeko, Espainiarekin ez ditu lotuko, ze Argeliak ja itxi ditu harremanak, ez? Orduan, izango ditune, aparte traizioaz, aparte izango ditune ondorioak oraindikan ikusteko gaude. Demorari gabe gelditzen ari gara, baina galderen artean, galdetu nahiko nizuke, korrikan sortu den, korrikaren testu inguruan sortu den polemika hortaz, presoen aldeko lelo eta argazkiak izan direlako. Zuk, ze balorazio egiten duzu, iruditzen zaizu, ekidin beharko liratekela? Nik uste dut markoa horretan jarri dutenak, eta izan dira, eta nahita izan den marko bat izan da, nik uste korrika ez dala horretan gauzatu eta nik galdetzen bai, eta jarraitu dut, ze jende asko jarraitu dugu estremenien bidez posible zen honetan, ba, gozada bat izan da, hori jarraitzea, ez? Baino, ez da izan, oiko gauza bat, nik uste gailendu den beste zerbait dagoela korrika honetan, ez? Eta izan da ze indarra, ze batasuna, ze ilusioa zegoen, ez, korrikan parte hartu alizateko. Horrekin zikindu nahi dute, eta garrantzia ematea horri iruditze zaite gauzak bere honetik atera nahi izatea eta itxustea, ez? Itxustu nahi izatea. Korrika beste zerbait izan da eta eozein kasutan korrika ere herriaren islada da eta islada da alde guztietatik ikusita. Herri hau anitza da eta horren adibidea da korrika zerbait balin bada, ez? Eta nei asko gustatu zitzaidan, Karmele Jaiok botatako azken mezu hori, ni horrekin geratuko nizateke, mezu gaina asko gustatu zitzaidan, politia zelako esaten zuna, pentsatua zegoelako ikuste zan, eta batez ere mezu gaurkotu bat zekarrelako. Eta ez gaude ohituta euskerari buruz ematen diren mezuak gaurkotasun horrekin ornituta egotea, eta hau horrela zegoen. Izan zen, azken brotxe marabiloso hori behar zuen akorrikak, ze oso ondo joan zen dana. Beraz nik ez dute, uste korrika herritik sortu den zerbait dela, herriak lagundu duela, herriak babestu duela, eta Karmele Jaiok esan zuen bezala, ba, euskara, eta korrika euskara da, euskararen arima da, ba, gorpuztu egin behar dela, eta gorpuztu egin behar da zaina guztietatik odola eramanez, eta
zaina guztietatik bizitza eramanez. Ez dela bihotza bakarrik, balengo kantazarrak esaten zuten bezala, euskera ez da bihotza bakarrik, gorputza ere badela ez. Aberriguna bezperetan gaude, igandean izango da, Iruñerako deia egin duzue, zer aldarrikatuko du aurten EH Bilduk? Bueno, herri badela, herri bat garela, hemen gaudela, eta ez da gutxi hainbeste urtetan, ez 500 urte pasadira Maiurreko batailaura bizitu zenetik, eta atzera begiratu beharrian, naiz eta 500 urte pasan ikustet kontutan uki behar dugula, ze 500 urte pasa ondoren ere, oraindikan hemen gaudela posteko, postutzeko zerbait da eta ospatzeko zerbait da, ez? Hemen gaude herri zar bat gara, baina aurrera begiratu nahi dugu eta aurrera goaz eta oraindik asko daukagu egiteko, ez? Nik uste hori dala gure nolabaiteko sena hori eta bizi nahi izate hori eta bizi nahi izatea euskaldun bezala eta herri bezala, ba hori dela aurrera eraman behar duguna eta hori dela islatuko duguna Iruñan igande honetan eta ni ere bertan izango naiz. Ba, Mertxe Izpurua EH Bilduren bozeramailea diputatuen kongresoan, eskerrik asko gaurre Euskadi Irratiko Faktoria honetara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei.